lasai ibili zara bakar bakarri. Ez duzu kabrio den beharri. Gainera, berak ez duzu egin tokatu nahi, ondan horrek. Aztu, bai aztu, egin du burutik beteako eta listo. Baina semearekin egon da. Kabrio hori nire semearekin egon da. Hasieratik idoia irakurri nuenetik, bai zugarri guztu zaidan, bai kontzeptua, ze gaietaz hitz egiten duen, gai gogorra dira, gaur egun bizitzen ari garen gauzalarri asko, jende asko kalean, etxerik gabe, eta pixkat bortaz hitz egiten du, bai, xiroetaz eta aberatxetaz, eskorpioi eta igeletaz, eta hor nago, nire pertsonaia baitzat, portago tartean, gora eta bera, baina bai, oso pozik, ia kuadran gaude, hiru aste terdi, zazpitik, eta bai, talde guztiarekin eta oso pilkua interesgarri batekin ba gozatzen. Igelak zergatik, bueno, eskorpioi eta igelaren fabulatik dator izenburua. Fabula horretan, ba, eskorpioa dago, eta igela eskorpioekin fidatzen dalako, ba, on ustez eskorpioari laguntzen dio eta ondoratzen dira biak, eskorpioak igelak atzen du. Fabula horrekin jokatzen dugu, igelak kasuletan desauziatuak dira, haiek igeltza eta euren burua, gehiagi fidatu direlako, fidatu behar ziren pertsonekin, eta horregatik elkartzen direnean, eta elkarrekin borrokan egiteko egitea erabakitzen dutenean, hautatzen dute simbolo hori ez dira, sekula gehiago fidatuko ez direnak. Pertsonean rekorrido luzea eta gora bera handiekin daukaz, bankero gaiztotxo bat da, eskrupulori gabekoa, eta momentu batean alde egiten du, epaiketa gainean daukalako, eta bere nagusiek hor bertan bera utzi dutelako. Eta azkenean bukatzen dugu, ba, igeletxe honen liderra bihurtzen da, eta horri bilikoa bere dudekin, bere alde eskorpioakin da igel aldeakin barruan daukana, ba, bien artean borroka egiten, amodio historia bat egon bada baita ere, eta bueno, hortxe, gezur artean horri biliko da aurrera juten beti bezala, ba, tipo azkarra delako, bankero asko bezala. Eta xeatean jari ba, lantalde bera, produktora bera, eta ba, berriro topatu hainbeste langileekin, eta beregon mazazpiaztez pelikula egiten. Eta Donostin gainera etxean, bestea Bilbon zan, ia etxean, baina hobe etxean da. Beraz, opari handia eta polita.